Eguerdion, Joseba, arratsaldeon hemen gaude bai, Jose Ramon eta Jonander, gatikakoak aitaseme gara eta, behar apurtzuetin beharko dugu eta hasteko prest gaude. Ia ondurtuta madu beharrak, Joseba. Gatikan untxe bertan, untxe ongo dire, 7 pare, 14 idi. Eskuma, txulo, eta eskerra, apala. Biet dira ona, baina pizka bat, inder gehitxoago eskumateko. Babia jaten daude, egunero, kilo bat ingidu bakotxak, baina gero jaten daude pentsu bat, daukaz 5 pentsu klase. Dauko, babia, garia, hartua, abea eta garagarra. Aparte, jaten dauden kiloa baba edo errezinoko. Eta gero, galtzu edo bedarziku eskubete, bestelago pixu hartzen daude, eta pixu asko hartu ezkero gero, bajatu inberda, lan inberda asko. Ni izen itzen nire ofizio berdaderu, baserritarra unke izen, karnaziru. 17 urteak gatiketiz sextora joten itzen karnazirik izten bizikletan. Goizeko 8 eta 6 egoten itzen. Baina, pozik. Eta gero, indoa zamaka urteie, pasaien. Makailerotan terreno bara. Lehenengo eta behin, kapritxo da. Hau da, hobi bet edo ize kapritxo. Eta gu proba zalek izen gara beti, gure haitxe be bai, haitxe defuntu be bai, proba mailan prestigio gaien daukena mantak dira. Herriko mantak. Gatikeko mantak, laukizko mantak, debako mantak. Mantak hartu eskero ja diru, hori gitxineko da. Berda. Baina, mantak. Oindan modan txapela. Lehen esan duten txapelik. Lehen mantak egote ziren bakarrik. Guk ez dugu mantari lortu. Nire aita defuntuk, aite defuntuk, hartu zituzan urte baten jataben. Hemen ere jendu San Isidrotan hartu. Hau landa solo erdi hartua. Etzeko talo egiteko hartua. Txakin hartua. Hori da, ato berezia urune duko beste baino gozoago. Eta finago. Burutzen, auke behar ditu, 8 gera. Bederatzi 10 bako ja ez da. Txakin hartu, berdaderu ez da ja. Eta beste erdi, indaba. Hori San Juan bueltan edo la. Lehenengo, laietu mihartu zoloa. Gero eusteko eta preparatzeko. Hartzeko, urterako janaria. Guk, iditeko zen artean, idikaza beti makinetuten du. Eta gero apurtu bat, traktoragaz edo, egiten du rota bat horregaz. Baina laietu beti idikaz. Zain laietu geratzen da, hobeto traktoragaz baino. Ze traktoragaz geratzen diezoiak, gorari. Eta honek, idie plega biten dute. Atzinoko era beti. Gu golan usaginen, gaztetatik gure aitikeek, gure aitak, oitureak izin dire galdu albada. Bai bideguz, eta baten txala gortan dugu, lodian, beste bate txala intxe dago, eta ontsi ilunen askauan beste egingo edo beste txala. Eta gero dugu biorra, eta beste 6 untze, txakurra 5 edo hemen dauz, beste inbeste katu, arrotoiek eta sagurik egon ez da jen, eta gero inbernadu eduku, behetzeko piperrak. Hemen deko guz etxeko piperrak, eta hemen ikusten duzu moduen, ja laizter, haitu ja zidako lorea ateraten, metik gitxu gora bera, hile betera bueltan, atarako jaku ja lelongo pipertxo jango duguz, horrezit dire gozoenak ganera, lelongoak. Gero txarritxu betazten dugu etxean, eta horre piperrak gero handi egiten direan, gorri jartzen direnean, ezke egiten duguz, eta gero piper txorizeru da, makinetik pasau eta okelari naztateko, etxeko txorizoak egiteko. Bueno, Joseba, atzaldon bapazteko hemen semeta lobeekin, eta zauk nahi duzun arte, gorrongo arte, ondo izan, eta agur bat. Venga, Joseba, eta hemen gatikatik, piperra prest duzenean etorri prestatzen, eta semea eta zuidikaz, eta ikik eta ni piperrak jaten. Venga, agur ero bat, Joseba, gero arte! Agur, ondo izan!